Eguardion, Txoriene, eguardion, Iturrieta jauna. Barikua heldu da, ostirala. Eta orduan guk ospatzeko, eingo lasaina bat. Asteburuari emoteko, omenaldi on bat, ez? Hombre, garfilkatuak besterik ez du espero. Gaurko egunean, ez diogu esan zena da, baina... Hori esan bat, karo, garfilek, nik pentsatzen dut, garfilkatu estatuatu harrak, jaten zain lasaina pila bat, baina aragixana eta, ez? Nik pentsatzen dut, edo behintzat argazkisetan hori emoten zauen. Bai, anpinporta batzuk atatzen ziren. Bai, eta guk aurkoa ingo zia zerba, kuiatxoa, tomate lehorra, eta urdai azpikoekin. Oso. Beraz, kontakotzu zelan ingoten, oso erresa da, eta oso goxua geratzen da. Lehengo moztuko tipula eta ondo erregozikot. Gorritxuta dauenean, gehitxukot kuiatxua laukitan moztuta eta kosinaukou. Urdai azpikoa eta tomatiak txiki-txikiin eta bota bebai, ziazerbekin batera. Hori gorde ingou eta sartagin baten ingou bexamel bat, urtuko gurina, frigitzuko irina urunetan eta erantziko esnia. Gero jarriko bexamel apur bat labeko erretilu baten, ipini gainean lasaina xaflak eta osatuko ditugu geruzak betegarrixakin. Estaliko lasaina parmesano gaztakin eta egoziko labian 15 minutuz 200 graduan. Eta horixe? Titau? Bikaina. Erresa. Ez, gaina, kombinazio, benetan, urdai azpikua, ziazerbak eta gazta, oso ondo eratzen dira eta ez bakarrik lasaina batean, Hori erabili alduzu, kombinazio hori pure batean nina alduzu, oikoa dela, pure bat. Baina, beste hainbat errezetetan betegarri moduan, lehengunen nik ere inuen hemen oi asko iztarra beten dituenean, ziazerbak ibili nituen, gazta erabili nuen, eta, urdai azpikoa lagungarri baldin badago, zer batera aldagaizki. Zerrez? Egisa da, nien nahiko klasikan azela gero etxien eta kosinatzeko. Bai. Beraz, itxaitxu danian barazkixak, leka patatak, edo ziazerbak, edo porruak, edo, beti gustatzen edo alkatxofak, gustatzen beti jartzea urdai azpiko apurtxo bat. Olan, berakatzakin, ez dakit, bakidala olan tipiko, baina... Baina ondo geratzen dela, horretik da tipikoa, eta horretik mantendu da, urteetan poderioz, eta hainbat errezetetan, horrela jartzen da, hori bai dela, holan, olio erre bat barazki botatzen dira baina 2.0. Olio erre bat izan da baratxuria eta olioa erreta eta holan, refrito batero, ez? Gainetik bota. Urdai azpikoa gehitzen badiogu, bikain. Ero pertxiko batzuk, ero horra aukerak, pila badau. Eta lasaina itxeko bai, azkenean betegarri xaube 1000 dauz, joan zen urtean ingin itxun lasaina pare bat, beruak eta... Hotzen bat bai inginula. Antxoana intzen duna, hori beru, hotza da. Eta hori, ingo beste bat, beste lasaina berri bat. Gaur hori, osagai nagusien artean, espinakak, esan da, ziazerbak ere espinaka dauzkago, lehen idatzia beraiena 7. mendean Txinan, eta, berezitasunak, hor beti esaten da, hori nik uste mito hori ja erori dala, ez? Burni asko daukatela hori erori. Hori Popeien garaian. Baina hori bakizun nondik etorri zen. Hor, 19. Mendean, hor, zientzilere bedatek, atara zituen zenbat, bere, euskan, vitamina ez dakit zenbat dauka. Bai. Koma bat, berez dauzka 2,6 gramo 1 gramoko. Burni. Komarekin nahaztu zen, eta 27 gramo jarri zizkia. Claro, hortik aurrera esan zuten, espinakak dira, munduko gauzarik burni aldetik osasuntxuena eta oberena. 2,6 badaukate, baina ez daukate esaten danunan beste, ez azkenean. Gero, beste berezitasuma da, beti ikusten dira, pila bat dauzkazula, irakin ero frigitu iten dituzu, eta 3 laurdenera jaisten da. Orduan, erosten mazua freskua, holan txortatan izaten dara, nik kalkulua egiten du pertsonako, 2 txorta pertsona bat entzat. Naiz eta pila bat ematen duen, esan dagoa, esertan ez da geratzen. Ezetan. Nik pentsatzen dut, izango dela, nik poltzatan erosten dut, normalian freskua, hori, gaina hona dukera, garbia daudela, bestiak garbitu imar dira. Hori, eta aukitzen dagoa apurtxo bat lokatza lehorra, da holen artian. Orduan, nik honek eroste ditut, normalian paketiak izaten di, 300 gramokoak gutxi gora bera, eta hori nik 2 pertsonako edo erosten dut, holan, lagungarri bezala izaten danean. Inbiaroa dut, holako plater bat, ez dakit, imaginau,
empanada bat, edo inbiar badot espinaka krematan, bai gustatzen gatela, erostia 2 poltza, 600 gramo da, 300 gramo pertsonako. Ze zigorrek esan dako ikusten duzue. Hemen dauz, 150 gramo, eta ikusiko zue, geratzen dela, orako lauki txikitxo bat. Zertan. Ezebez. Geratzen. Hori, bueno, eta gero, nola prestatu, hemen prestatu izan ditugu. Salteatu eta kozinatu eta ensaladan ere bai janaldia, gaina ensaladan oso interesgarria dira, gordini jatea. Kontu zibili behar da, irabiatu detoxekin. Antzak gordinan, honek dauka osalato izeneko sustantzia bat, eta honek asko hartzen baduzu kaltzioa zurgatzea ez dizu usten ondo. Orduan, modan jarri dien detoxe irabiatu hauek, jendea onak badira, baina neurrian. Eta gaina hor sartzen zituzten pila bat, honek zehazerbak, espinaka sartzen zituzten, eta horiek hartzea ondo dago, baina neurri batekin. Ezin dituzu egunero, ze jendea hartzeko, ona danez, egunero hartuko du. Batena bezala bere neurria dauka. Orduan, olako gauzak eta hartzen dituzunean, aditu baten eskuetan jarri, ero jakin zenbat hartu aldituzun. Astean, nik ez dakit esaten zenbat dien astean. Bat, 2, 3, ero lau, baina antza kontu zibili behar dela, eta hori, hori, ona da, baina eske, egun ez duz hartuko berdina. Parregarrixa da, hori mundu osoak esatezu. Ez hartu zia zer basko, ze bauki ezela enzadozu dala sustantzia hori? Osalatoa. Osalato asko daukie, kontu zia zerbekin ez dakiz zer, eta gero badabile, mundu osoak eraten, egunero hau, kakao hautsan irabiatu hau esniakin horrek azukrepia badaukara, eta ez dutzu esaten ino bezek. Hori egunero gozaltzen bozu, ez dutzu esaten ino bezek, baina egunero gozaltzen bozu zia zerba irabiatu bat, eskua burura, ez da exageratu da, ez da esan bere, Baina dena bezala, azkenean egunero, eta aina aspergarria dela. Nahi dut esan, nik, nahiz eta horrelako irabiatuak hartu behar baitut, saiatuko nahiz aldatzen pixkat, ez? Ez dut hartuko egunero zia zerba anana eta banana daukana. Aldatzen jungo, nahiz pixkat, gaur marrubi batzuk, ero eskura daukadana, ero aldatzen jutea, ez dakit. Ni helduraz, momentu batera, ez dakit zuek zepentzauko duzuen etxien, idatzi e-mail bat txorina bildua eitb.eusera, gustatzen gatzuen, astian zier, bardina jatia, edo gustatzen gatzuen juetia aldatzera. Ze nik egisa zan... Hori gozariak inda gehien bat, ez? Ez, ni gozarisa. Betxu, ni, espanintzen, arituko sukalde lanetan eta erosuena, merkiena, eta, nietako onena, astelenetik ostiralera behintzak, gero asteburuan putxoa libri hau, izango zan... Beti menu berdina. Beti menu berdina. Nik joten nintzen ume batzuk zaintzen unibertsitate garaian eta horrek egunero gainera, astelenero, lentejak. Asteartero, lekkak. Asteazkenero, da, beti zaukien berdina, eta zan askoz berrexaua gero, erosketak itxeko. Danetarako. Eta, hori ni sukaldatzen, kozinatzen ibiltzen az, ixa sukaldatzen ez dut. Kozinatzen ibiltzen az, egunero bai txorienen, bai gero nire beste lanetan. Orduan... Hor variedadea hor sartzen duzu, ez? Ez, variedadea sartzen, baina esaten dut, gero etxera heldu, eta nik beti lekak, oiesko paparra, lenteja, da olako gauza xinpliak itxen doze, ze gero, egia da hori, lanerako bai dala erosoa, nik badakizu ez, zura nahi da moden, zuatza uartean udalekutan tokatu zitzaidan lanean, eta noski, hor udalekutan ero maiatzetik urrira egoten da zuatza irekita, beti talde ezberdinak doaz, astero talde ezberdinak saltzen. Udalekutan bai dira bi astero egoten direla, bestela talde ezberdinak. Orduan, astero menu berdinak geneukagun. Zako neukan, astelenetan, dilista daudela, aste hartetan, makarroia gero, eta karo, taldeak beti aldatzen juten zirenez, beraientzako berdin zan. Eskoletan da bai, jungarreia beteko menua, eta horra aldatu iten da. Baina guretzako oso komodoa, komodoa, baina aspergarriera berean basan. Zu, aspertuko zinen beti, ni, eske, enintzen aspertuko benetan, Beti berdia? Gauza gustatzen bajat, enintzen aspertuko. Gozariekin bai izan naizteke agian, hor bai naiz, ez? Zaten da, sota kabaio rei, zaten da moduan. Hor ba naiz gehiago, ez? Ogitxi gorkia olako gazta fresko batekin da marmeladakin, ogitxi gorkia olibarekin, ero zerealak. Ero batzutan, zerealak gehi gaietak, olako potingen bat. Hortan ba naiz nahiko beti antzeko egiten dudala. Baina janarikin eta gustatzen zaitu lan. Gehien bat, juten naizenean erosketak egiten, egiten ditut hartu eta zerbait ezberdinak usten badut, aldatu egiten dut. Eta batzutan, eta hori izan dut inoz, hemen,
bikotea, normalen erosketa beti egiten ditu nik etxekoak, baina batzutan maialen bialtzen dut. Gero, desesperatu iten naiz, zer ekarri duen ikusita gero. Sin más. Aventura. Eta orduan egiten duana da, improvisatu, ekarri denakin, zaten du, honekin zer ringo, venga, ba. Ez que zigor ikusi dut eta kapritxua monde ez da. Vale, venga, egingo dugu. Eta prestatzen dugu. Orduan, ondo. Hor sartzen dozuzuk orduan kreatibidadia. Kreatibidadia, lehengunean Ferran Adriari egiten zioten elkarrizketa batean esaten zuen, ez? Etorkizunean, goi mailako sukaldari askok adimen artifizial erabiliko dutela resetak egiteko. Esango dute, behitu, daukat, hau, berak ideia bat, ez? Hau, eta hau, ze proporziotan, nola indezaken nasketa, zer, eta hor, adimen artifizialak esango dizu, ideia batzuk emango izkizu, eta sartuko dela, sukaldariaren ez kriterioa, gustoak, jakitea, honekin agian bai, gero frogak egitea, beti izan da moduan sukaldaritza, eta, hori txorienen egunen baten indezakago. Oskaiu ireki, daukat, hau, eta egia daku lehenunean frogak egiten ibili ginen da. Zer egin dezakegu oso zaila jarri genion, Ardoa eta Coca-Colarekin. Eta jarritzen zuen, Euskal Herrian badago edari kombinatu bat, izotzekin lagunduta hartzen dela, neurriak dira, hau, gaina, eta kalimotxo deitzen dela, eta oso erraz jarri genizion, patata, gatuna, eta piper berde daukat. Marmitakoa, bla. Biotzazu apurtxo bat, zaiagoa, zein gozinun, marrubia, alga eta kinoarekin. Eta botatzen dizu zerbait. Eta tortilla patata batein. Oso ondo. Eta benetan, adimen artizia oso... Zigor, txiste batein doan, mesedez, barra inapurtxo bat. Ja. Baina arrazoia ikusula, Patri, baiketz. Ialdala hori. Bueno, hemen gure sartakinean, gure lasainan betegarri xan. Adimen artifizialik ez, erreztau liburu batetik da. Eta errezeta Hortik tiratzen du, adimen artifizialik. Bai, liburuak eta bilatzaileak. Tipula ondo erregositxa, eta ondo erregositxa dauenean, hemen kuyatxoa, laukitxotan. Aurrekoan, egon ginen, zube bai anzauzen, zehose hartzen gure Teknopoliseko lagunekin, Inakikin eta Nagorekin, eta eurekin egon ginenean, komentau nauen, adiben artifizialen webune honetan nik sartu nahuela frigorifikoan naukan dana, dana, baina osagai, eta esan dutzen, eidazu menu bat osua astelenetik ostiralera. Da bera jartzen dutzu, baina igual, bost horri, horan da, astelenean eizu hau, eta hau da errezetia, eta aste hartien hau, da aste azkenien hau. Eta emoten dutzu dana, pasada bada, igual horiztakit komeni jakune guk esatia eta horiztaize jeniek igual txoriene utziko dago ikusten da sartuko da webun horretara kosinatzen ikasteko, helduko da bai bidixu da, helduko da dana. Bai, eta egia da hor, behitu, sartzen eta euskazu esatu, irabiatua nahi dute. Dauzkat lau fruta hauek, ze proportziotan egin bota berdio bakoitzetik, gozo atatzeko, eta bera esan behitu, bota iozu, 3 marrubi, banana bat, anana 200 gramo... Frutan irabiatuak proportzioak berdin azetan atatzen da gozua. Bai, baina berak, zeurenik, ez hain aterata, eta gero gaine ikasten juten dala, eta oso askarra da, zeniri ezautzen, jartzen du, nor da zigorritur eta hau, mendigo lasterketa gehiago, eta gaina batez ere zaiak eta oso teknikoa diren, nondik atara du honek hau, naztu izan. Eta maia azkenean, informazioa bai, bilatzaile baten, zuk zigoritureta jartzen bozu, hori agertuko da, beraz, eurek itxen dauena da, bilatzaileetara eta jo. Ez duena jartzen duela hori, kurioso inzitzaigun hori, lasterketa teknikoetan da hori, eta hori, ez dakit nondik atera duen, hori nire inguruko badakite, baina, zerbait gehiago. Hori txiloen eta... elkarrizketetan eta hartuko dago, Nik horre adimen artifiziala baino bildur gehiago ematen dik gaur egun telefonoekin, nik egia esan telefono dena kapatuta daukat esaten da moduan, baina duela, aste batzuk lagun batzuekin hitz egiten, eta, hitz egiten, esaten gabonetan, neko genuki agian jun, ni berai esaten ez, oporretan hona ez dakiz zer, eta beraien telefono alako baten bate behitzen du, eta, bidai merkeak toki horretara. Eta esan nuen, ama, nik horien ekien? Ez, noiz entrauza horrena legunean. Benetan? Benetan. Nireak hori ez dit egiten. Nireak egia da, badakit bilatzaileak eta segun unibiltzen zaren, gehiago horren inguruko zerbait, baina hitz egiten ari zela lagun artean. Mikroak eta... Hori da,
Eta entzun itzen dago, eta badaki zertaz ari zaren. Niri ez jat inoiz pasau, entzun dut, baina ez jat niri pertsonalki, inoiz olako gauzarik pasa, baina bai. Horrek emoten dago, bildurra emoten dago. Zer pentsatu ematen du, zer pentsatu. Bueno, kontua da, lasaina batek olako buruko minik eta ez dizuela emango. Lasaina bada Italiako sukaldaritzako plater esanguratsuenetako bat, eta, bueno, lasainakin, bueno, nik uste dut, pizzarekin da pasta. Daukasuna etxian sobera eroskailuan daukasuna, bueno, geruza horien artean jarri eta bexamel pixka batekin, zoragarri geratzen da, beti. Eta bexamelik espaukotzu bai, tomate saltza apurtxo batekin, aldozue jarri hori tomate saltza, lasaina xaflak, betegarri xagurosuena, gazta apurtxo bat gainien, eta horrekin erre. Gure betegarrixa, hemen dauzkau bakarrik barazkixak, eta holan geratu leike, bakarrik barazkixekin nahi badozuein, tipula, kuiatxoa, gero espinakak, eta gero jarriko tomate lehorra oliotan. Baina, bueno, emoteko holan ikutu gazi bat, eta era hori, beste puntutxo bat, bodakotzau urdaia espikoa. 260 gramokin ondo goia, holan txiki ja, dana zabaltzeko betegarri osoan ziar, eta ointxe ingo berdina tomatetxo honeikin. Eta bai, lasaina lehen komentatu duguna, ez garfilek intzauen, ez dakit ospetsu, baina lehen espinakaen artean Popeye aipatu dugunez, lasainen artean garfilkatu aipatu bida. Eta Homerrek donutzeko. Eta garagardo da. Simpson Homerrek, ez? Olakon bat, ez? Izaten da horrek bera. Baude, jaki batzuk eta personei batzuekin lotzen dituztenak, eta, bueno. Eta hemen, zigorrek lehen aipatu dauen bezala, jarri zuek etxian daukotzuen, barazkixak, gurosuenak, eta, ez dakit, igual norbaitxek asmatzen dagoelan errezetaren bat, holan azten dio bai errezetak, ez? Gozoa ez dakit badagoen, lasaina gozoa dultzen bat egongo da. Bueno, egia bai izan dela berrikuntza bat, azkenen gu urteetan, guk ostalitza ikasten hasi ginenean olakorik ez egoen, da jatetxetan lanean aritu izan itzenean, pasta mota hau. Ekusita ze, bueno... Lasaina da? Lasaina pasta mota hau, erdi egozia dana. Hau da, zuk hori ez duzu egoziko aurrena. Ez. Zuk hori, azkenean, bueno, jarriko zuen montatuko duzu, bexamelan gainean, eta horrek egiten dutena da, bueno, beste osagaietan dagoen ezetasuna erabiliz, bueno, egozi egiten da, labean egoziko da, ez? Bai, holan, saltzen dago ez batzuk, honek gogorrak ikuste dituzu, baina zuzenean saltzen bozu, azken horrek bide dagoena bebai saltza da. Hau da, bexamela eta tomatia da horren beruakin egingo dauz. Ezuk adibidez, imaginau, gurosulain olako lasaina bat, ez dakitzula lasaina itxen alde batetik, baina gurosula sartu hori, oi asko xeatu apurtxo bat, eta holan, ziazeroak gordinik. Hori sartu eta labara sartzen bozu, hori igual, ez dakit, igual ordu erdinero kozinauko esan, baina, bueno, ez zaukon zapaleri aukiko, eta hori etzan asko erregoziko, baina azkenean ezetasuna bia dauenez, eta gu bexamela sartu bihot dauenez, eta, bueno, azkenean, olixua, eta bai, barazkixek daukien ezetasuna, hau guzti zeingo da. Gure etxian ez gara, oso, bueno, lasaina askotan ez dut egiten, noizean behin, bai, bi hilabeteri behin ero egiten dut, eta ia da egiten ditu danean, ni hortan oso tradizionala naiz, eta egozi egiten dute pasta, eta azkenean... Bai, Honik gaur egun dauzen honeikin, estote guztien pasta gehiago? Ez dakit, betiko olako gauzaskotan, eta da, buru gorkeria ez dakitzegatik, baina betikoa gehiago gustatzen zait, eta aina askotan, lasaina bat, labera sartzen dugunean, dana kozinatuta dago. Bakarrik ni nahi dudana da, gaineko geruza gainerre pixka bat. Orduan, hauekin denbora pixkat gehiago behar dut. Orduan, labean bestetara, gainerreta dagoenean, eta jaulan plop-plop ikusten dudanean, egin da dago, egozita sartu dago eta egin ba dago. Honek, 15-20 minutu behar ditu nahi eta nahi ez. Kozinatu egin behar da. Bestetara, denbora aurrezten dut. Zuk nahi dozuna, denbora aurreztu, edo gero katxarruak fregau ero. Azkenea, kazuela bat diozu, ez dakiz ze... Kazuela bat ura edekin bakarriz ikin duzuna, gero lako pasada askar batekin... Iragazteko, ez dakiz... Bueno, sin más. Hora okotza aukeria. Aukera hor da, egia da bia dauzkazue, naiz eta izan, eta hori bai, erosten baduzu dana ez duena behar egozketarik, egozi egin alda hori baita, hori uretan sartu, egozi dezakezue, eta gero betiko prozedura normala erabili. Hori bai, egozten baduzue, ostu egin behar da gero, eta gero komen izaten da, nik
trapu baten gainean lehortu egiten ditut, eta gaur egunean ez baitut erabili behar, urrengo egunean erabili behar baitut eta aurreatu nahi izan dut, egiten duana da, plater olako luze batean, film plastikoa jarri, olio pixka bat olan diguzten diet, olako geruza bat, gero plastikoa berriro, beste geruza bat, eta horrekin, momentuan montatzeko erresa. Gure betegarrixa, hemen txe, prest. Hemen, igual, ointxe konektau zarienok txorien ikustera, gabizitzen lasaina baterako betegarrixa, eta hemen dau tipula, kuiatxua, urdaiazpikoa, eta tomate lehorra oliotan, holan bere espeziekin. Hau da, holan, jateko pasta batekin. Empanadilla batzu, betetzeko, arrozakin, hau azkenean, ai ama, pentsatzen dozu, espinakak astu jatela. Baina gaur espinakak azen euskan errezetan. Bai, hau izan dugu ez, dala osagai nagusia, ontsa botakotza, lasai. Baina espinakak lasai. Bai. Eta ontsa, joango gara botatzen da murriztu arte. Kixo, urrengo galdera hori zala, ez? Egin alda baita errezeta hau, bexamela egiten dugunean, bexamel horri espinakak bota aldizkio, eta horrelako espinaka bexamel bat egin, guretxean egia da, purean, espinakak asko gustatzen da, baina pure tramposo bada. Ze oso berdia ataratzen da, Ez da, erdi bexamela egiten dudan purean. Espinakak kremaken. Espinakak krema bat egiten dut. Da horra egitzazu puria? Nire semiak pure egiten diote. Guretxean, barazkiak batzuk osorik ondo jaten da ez. Gero puria, aita, berdurana da, ez. Zoragarri jaten dute. Zoragarri hartu eta... Zada izenak, marketing txarra daukata. Pure, barazki purea. Ez da gustatzen. Barazkia bota dizkiozu? Ez dizkio bota. Bale, goxua da. Aita, ze honat ez da izan. Bale. Egun batean sekreto kontatuko diet. Baina, 18 urte betetzen da benian edo. Ja badakite, jaten duten, ja bi egun, eta nik uste nuen txantxetan zaten zinala, nik esaten nien gaina, ez, barazkirik ez dauka. Eta egiten jarri, eta eki lur, etorri gaur, purea egiten lagundu behar diazue. Claro, ikusi zituzten osagai guztiak, gero, ikusi zuten emaitza, zala, 3 egun, 4 egun lehenago jarzutena, eta esan zuten, eta jantzuten. Goxua badau. Hori badau, olako, ez dakit nola ditzen da, baina, bada gaixotasun bat holan da, jende helduek aukitzen da bela, eta umetan nola nazten diela, naiz eta, gero, naiz eta, zuk inoiz ez daztatu gauza bat, bakitzu jendeak esaten dau, hori izka gustatzen. Txikitako daukazula. Bai, eta baina nausixa zarenean da hori, garatzen dozunean pila bat, da bakarri jaten dozunean aragisa da makarroia tomatiakin, horrek badauka izen berezi bat. Bai, izenagati bakarrik, hori baldurra, ez dakit testura da zapore berrixak daztatzeko, da olako gauzak. Da barazkisekin egisa esan, askotan pasatzen da barazkixak ez didanak berdinak, badauz batzuk, ez dakit. Naiz eta zuri barazkixak ez guztau, ez dakit, badauz lekak eta kalabazak ez dauka, zer ikusirik? Ez? Edo alkatxofak eta ez dakit, tomatiak, orduan barazkidanak multzo berdinak sartziakin be. Da barazkixak ez jatela gustatzen esatia. Pila bat dauz, prestakizun be bai, pila bat, berez. Txikitako hori, horitzapen hori daukate, ez txikitan janituen da ez itzaizkian gustatu. Nik ere txikitan nio onartzen du, niko petrala nitzela jateko garaian, eta nire gurasoak niko burruka izaten zituztela nerekin. Nik garbantzuak ezin dituen ikusi erein, txipiroiak ezin dituen ikusi erein, arrautza egorsia gorrotu nuen, tipula gordina, eta gaur egun oie justo jartzen badizkiazu, eta arrautza frigitua jaten dituen, egunero 2 jango nituzkenik. Ez ziaten usten. Baina gaur egun horiek, garbantzuak, txipiroia, kipula egunero ensalai botatzen dio. Dira gauza batzuk, nahi eta nahi ez, eta gure ahosapaia aldatzen juten da, eta heltzen juten da, eta nik uste dut hori, aukera bat emaio zue, txikitan gustatu ez zitzaizuen horri, agian izan zitaken baita gaizki prestatu zizuetela. Hori da. Hori ere izan daitekela, orduan. Hementxe gure bategarrixa, ointxe bai, ziazerbekin, espinakekin, prest. Ikusi dozue, multzo pila bat zauela, eta bebai berotan, olixuan berotan bebai, murriztu lehike, baina nik, por si acaso, bota hotzatolan ur bero apurtxo bat, eta horrek egin gotzaia guztiz murriztia, ikusten dozue, betegarrixa ontxe bai. Prest dauela, eta guk, ingo, sartakinak endu, telengo, gero hau, hemen txe indozako horapio bat. Estela, trapuzkimendu, Olaxe, garbitxu,
aldatu, eta hemen engou bexamela. Guk gaur, tomate saltzakin bebai esan dugu leikela, baina, guk gaurkoan ingou... Klasiko, bexamela. Hori da, klasiko bat bexamela. Bexamela betikoa. Lehengo gurina urtu, gero, irina txigortu, eta gero esniakin, potoldu apurtxo bat. Nik beti ditzen dut, regla berdina, 100 gramo, litro bat. Hau da, 110. Gero, gustatzen bagatzu azkenean, finaua izatea, bota esne geixau, gustatzen bagatzu gutxiago edo lodixaua izatea, bota irin geixau, hori gero jolastu, baina klasikoa edo beti ataratzen dana, bentsat, nire txian, 100 litro bat. Edo 50 da, 500 mililitro. Hori beti. Nik lasainan dago pixka fintxua, baina esan dago, Patrik esan dizuena hor, esne gehiago, zuek guztua ikusi. Esne gehiago bota diozue, edo baita salda, salda pixka batekin luzatu alduzue, ez duzetan esne izan behar. Hori belute izango zan, ez? Bai, baina esne ere biltzen baduzu, beluteak izango zan zuk, ingo gazenun, barazki salda batekin, hau, berdina, orduan belute bat izango zan. Baina nahi duzan, esnea erabilita ere, hor, litro bat esnea daukagu. Findu nahi dugula, bota diozue beste 200 ura, ero salda, botatzen dizkiozue, eta esnea zer da azkenean, 100 handienean, ura. Eta gaur egun, saltzen dituzten esne gaingabetu batzuk eta horiek, euskalo zenbat ur botatzen dioten horri, ero zer kentzen dioten. Hori joan zen urtean ingen itxon, nik uste dut nagoela urdai espiko kroketa batzuk, eta urdai espiko, bexamela itxeko, botanotzan erdi esnia, eta erdi urdai espikoan saldata. Orduan geratzen die, sapore pila batekin, ez? Esniak ematotza krematasuna, eta saldak ematotza, sapore sakon hori. Orduan, bitartean, gurina urtzen da bilen bitartean, gazta, lasaina batek, bai ala bai, erun bidau, beraz, hasiko naz, gazta parmesano apurtxo bat, hemen txe. Betxo, bani hortan parmesano bani mozzarella naze lasainetan gehiago. Mozzarella hobeto urtzen da, baina parmesanoan saporia. Hori be. Kontuan esan bida. Orduan, hemen txe hau, bai, kontau. Bota. Ez, adimen, lehen egon gara APP-ak, ez? Adimen artifizialana APP bada horren inguruan. Eta, badaude baita hizkuntzak ikasteko APP-ak. Orduan, badaude gaina batzuk doakoak direnak. Eta, gero eta ohikoagoa direnak. Oiek, eta nola dira, badaude beste bat, zuk hitz egiten duzu euskeraz. Bai. Eta bestaldean dago, ez dakit, tipo bat, dala senegalekoa, eta bere hizkuntzan, batu erazitzein marko zenuke, Patri. Hor, arrasateko euskeria, APP horrek, ez dakit nik nola zerritzuliko zuen, espada. Baina holakoa badaude, gero eta gehiago, eta jende ibiltzen da, aeroportutan dekusten duzu, hizkuntza jakinezean, hartu eta, itzultzaileak direnak, eta gainera hori ahotzez egiten direnak. Bai, hori pila bat. Nik hori Vietnamera heldu nintzen, hori Txinatik, fronteratik kilometro batera, eta horrek ez dakixen, ez vietnamitez, besta? Ingelesez ez bez da, orduan, hori ibili ginen, itzultzaileekin eta jolasten, ingelesa, vietnamita, gazteleraz da hor, ibili ginen holan, baina badauz aplikazioak eta, honek Duolingo eta holakoak zuk, nun aldosun ikasi, aste, hori, jendeak harrapatzen dago lan nivela, segero pika huitzen zara, segero dau, holako ranking bat, emototzen puntua sinua, dau, gamifikazio puntu bat bai, hor dau tartian, eta orduan, jendeak ikasten dago, igual ez hola, ez dakit, sukaldaritza saio bat gidatzeko bezala, baina, behintzat, imaginau, italiera, behintzat, erromara joeteko asteburu bat, eta defendatzeko zure burua da, ez dakit, eskatzeko jatetxe baten, edo jendeakin berbaitzeko lan, ez dakit, elkarrizketa motz bada, pentsatzen jadat, politxa. Lehen gure garaian hori basean, jentea jutezala iztegi batekin, eta iztegian, nik hori ezagutu dut. Gaur egun maletia usten dutzu bakarrik motxira txiki basartzen, iztegi xaren moten bozu. Baseuden iztegi txiki horiek, iztegi txikiak baseuden, hortarako oso ondo zeudena, bidaietako, eta gero beste gauza zen, pronunciation. Claro, zukan irakurtzen dozuan, ura. Ura? Water. Claro, water. I want water. Eta biratzen dizuelan, ze ostra nahi du honek. Honek aplikazioek gaina, ez, badaukatea oskoa eta esan iten dizu, ez? I want water. Gaur egun aplikazioa eta ni ontsa gimnasioa puntonaz hori, boxeatzen kota honatzen. Eta badauka bolako aplikazio bat, eta aplikazioan jartzen dutzu, egunean joaten gara 20 pertsona,
klasera, eta jartzen dutzu, itxen dutzu ranking bat, honek sakuek dauki sensore batzuk, eta orduan jartzen dutzu klaseko onena zein izan da, zenbateko indarrakin jotzen zenbateko indarra, zenbateko koordinazioa, eman dutzasun danetan, kuriosua da. Bai, a ber, gaur egun daneti da, kirol munduan eta, hori, gero eta erresagoa da, batioak eta sensore gero eta gehiago daude, korrikara etorri da, olako zerbait, katxarroa zapatilean jartzen duzula, eta horrek zenbat batio mugitzen dituzu, gutxi gora bera esaten dizula zein zenbateko indarra erabiltzen duzun korrika soazen bakoitzean, bizikletan aspalditi dago, eta gaur egun txirrindularitza hor dago oinarritua gehien bat, ez? Esate dute, baki nire fisio korputzarekin, ez dakit zenbat batiotan ordu erdi aguantatu dezakedan. Orduan, bakite, azkenengo aldapa 25 minutu dira, orduan eurra. Arriskatzen ziren gehiago, ondo nago, egurra emango dira. Gero, txakaraldiak etortzen ziren batzuk, eta interesgarria esan, baina gaur egun oso... Baina kuriosua da, ranking bat dagoenean barne, orduan dana pikatzen gara. Hori, hizkuntzak ikasteko, edo kirola itxeko, hori biltzen gara, hori, pikauta. Gaina, Euskaldunak hortarako behitxu, bagara, pixat, gustatzen zaigu saltza eta giro hori, eta pike, espero, sanoa, beti noski, eta boixe. Espero, baietz. Hemen gure bexamela, listo, nik bota hotzat gatza eta piper beltza, hemen badau jendiak intxaur muskatua eta gustatzen jakona, nik momentuz, ez dotza botako, eta ontsa ingotzau hemen, bete garrixa bota, segu, hori, ez, gero biak, hori da ez, lasainean dako, bebai, gordeko eta purtxo bat gainetik botateko. Gero, gainetik lasaina eta, bexamela eta gazta botatzeko. Bitxa, hau da, gauza bat, gordetzearen eta hori, gure hostelitzan da beti ez geneukan. Atara behar dituzu hemendik 25 razio. Eta 25 razio ez zinen, begiz botatzen, holan, eta gero erakusten dizute, ez. Bai, imaginazio pixka batekin, inbar dozula, zati hau, hemendik atatzen, sartai, ez da, 25 ataletan banatu hor dagoen bexamela, eta hortik, gero beti azkenean ibiltzen ginen, lusatzen. Ama ez datela heltzen, eta ez da zinen bixanaka ernia botatzen. Lehengo razinua, eta hartzen gatzolan doktoria, eta gero 25 garrena ia, egorako lasaina zati txikitxuet. Ero, lehengoa bexamela lodi-lodia, eta horrengoak bexamela fin-fina, holako, ez da erdi urtzua den zerbait botatzen zenion, ez? Ez nea jun gehitzen bexamela zaizula iristen, eta azkenean bexamel lodi bat zana, geratzen da, hori, aguatxirri. Eta bexamelakin behitxu, hau holan naztuta eta ostuta ondo, kroketa batzuk itxeko bai? Ondo, edo piperbete batzuk itxeko. Piperbeteako eta, euneko kroketak ero lantzeko neiko zaiak izango ziren eskuarekin, Lortuko ginen. Izoztu, lehenengo izoz gaien basartzen baitu oso pixkat, eta... Oso ondo, joango gara... Zema geruzako izango da, Patricia? Eskatzen dozkuna. Eskatzen dozkuna, azkenien, lasaina xaplagoa dauzkagu hemen 20 bat, bete garri xabe bai, baukau, desente, beraz, eskatzen dozkuna. Ez dakit, lau, bos geruza edo aukiko dau. Guazen itxera. Baina, egia da, holan geruza askorekin gero moztuta eta polita geratzen da hor. Baina, askota, ni lagunan artean da juten aizenean da txokoan inoz, lasaina jartzen dutenean, asko jota 2-3 geruza izaten dituzte. Eta normalen jendia bat behian, beste bat erdian da beste bat gainean. Askoz gehiago ez da ditzen, baina, Erosuena. Bai, hor gero, juingo da guzti. Hori da. Utzi bukatzen, da etorriko gara. Azkenengo geruza itxen bakarrik bexamela holan txurixa aukiko dauena, gazta, labera eta jatera. Hemen asamblea txiki bat indugu eta erabaki du Patriren lasainan labean dagoen bitartean, eta udara oraindik eta egun beroak gurekin dauden bitartean, ensalada bat egingo dugu. Alfatus ensalada prestatuko dugu, herrialde arabiarretara joango gara horretarako, eta egia esan, ezberdintasun, nik etxean egingo nuken errezeta batekin, ezberdintasun askorik ez dauka. Hone bai eramaten du, beraien ogi arabiarra txigortuta. Nik euskaldun duin dut, eta hartu dut hemen gure baserriko ogia,
gero xerra finetan moztu, eta hau frijitu. Baina, bueno, kontatuko zu nola ingo duen errezeta hau, egizan misterio handirik ez daukana. Lehengo barazki guztiak ataletan moztu eta gopor batean jarriko ditugu. Gero, gurina urtu eta bertan txigortuko du gure ogia. Letxuga barazkiak naztu, gero horri oliba olioa, limoizukua, ospina eta gatza bota, ondo nazi, eta badaukagu gure gaurko, bigarren, lehenengo errezeta ikusiko zin daztatuko duen aurrena, labekoak ea zer esaten digun, baina, esan bezala, honek ez dauka, misterio, bat erez, tomateak hemen gure baratzekoak, luzokerrak, dana. Bai, hartu ditugu, baimena eskatu dugu, eta... Norek emondotzu. Eta norek emondotzu. Eskatu dugu, eman... Beste gauza bada. Beste gauza bada. Bueno, hemen jarraitzen dugu Mediterraneoan, ze entzalada hau aurkitzeko Turkiara joen bigara, eta Turkian erabiltzen den entzalada bat, zuk esan duzu, etxian eitzen bazinen, nahiko antzerakoa izan bidala, baina, zuk menda erabiltzen duzu entzaladak itxeko etxien? Nik ez. Nik menda normalean postrekin bakarrik erabiltzen du. Baina, kasu honetan, bale. Perresilla erabiltzen du baina. Jenteak ez du erabiltzen perresilla eta ni bai. Bai, babitu. Bueno, entzalada hau, hori ez, Turkian zigorrak esan dagoen bezala, han herrialde arabiarreetan gehitzen dutzi olako ogi bat deitzen dela hups. Eta hemen txe, hups. Bai, hups. Hola dauga izena, hola deitzen da. Eta berez asmatu zen, Libanon, hori dau bere jatorrixa eta bere sorkuntza, eta Libanoko gerra zibilian, zeuzen kristauak joaten ziren beste kristau aristokraten etxietara. Eta, koinzidiru zen garizu masala, eta ez zauien aragirik jaten, orduan hasi ziren prestatzen honek entzaladak, elikatzeko lan maixan, pila bat jende bizizala etxe horreitan. Orduan, hor hasten da, gaur egun bai pila bat kontsumitzen die. Eta hori, menda, perresilla, olibak, eta entzalada oso potentia. Bai, baina, eta esaten duen, beti, entzalada, gaur egia da, hemengo osai gehiena gure baratzetan olibak baina gure despensetan olibak izaten ditugu. Piperra bai izaten dugu, perresilla bai izaten dugu, letxuak... Limoia igual. Limoia gure txian, badaukau limoi pila bat. Normalian ospinak enitzen ditugu entzalada gehiago. Ni oso limoi zalea naiz, Entzaladetan oso limoi zalea naiz. Eta luzokerra, ze hori bebada gauzat, luzokerra, jenteak zuritu, bai. Nik ez ditu zuritzen, nik egiten ditu dana ondo garbitu, eta azalda guzti erabiliko ditugu. Ni baina zuritzekoa. Horrela, ataletan, nahi izan eskero xerratan, hau ere, moztuta, barrura, klak. Da, izan zara, ez dakit edo izan zaren aste honetan, edo aste buruen joan zanean, egon zara zinemaldixan Donostin? Ez dut auki aukerarik izan, eta, hanpetuta bizi gara, azkenean... Ondiogan ez da bukatu, Ja, baina ez dut eukingo denboraik ez da juteko, ez asteburua nik dagoeneko denborakin gure etxean kalkuloak ditugu, eta normalean kanpora juten gara beti, kanpora esaten dudanean, izan alda mutrikura, baina txetik kanpo juten gara. Eta baina Donosti etortzeko asmorik ez daukagu, eta, zinemalditik enaz bada. Bai, niri gustatzen jate eta pelikulak eta saioak ikusteko, da ondiokan, bixerbe bai, zapatua 30an bukatzen da dana, bez, ondiokan bai badukatzen, ez dakit sarrerari geratuka, baina saioren bat, ez dakit, nik ikusi nauen, behin berandu heldu nintzen sarreretara, eta ikusi nauen kursalien Maixabel goixeko 8:00. Beraz, zinia gustatzen bagatzue, beti dago aukera bat, ikusteko, hori da gero gozatzera joen. Goizeko 8:00. Plan politxa da. Sekule zitzen oteko 8:00 zinema. Bai. Niretzako, beti, oin egia da, seme alabekin arratzaldeko 4:00, gazte ginenean arratzaldeko 4:00 joaten ginen. Bai. Eta gu bageneukan, Durangon, garabeetan 4 zinema egon ziren. Jota matinalak, horrek, Bilbon ondiokan botatzen daue. Horrek 12 botatzen ziren. Alondegan, 12 nik guztan bat. Hori da gero bermutaran, da ez da. Domekako plan goxua. Gabekoa baino beto, gau ez gertatu izan zain lo geratzea. Marretakora joan da, eta lo geratzea, ni askutan marretako nau, erdi hilda. Pelikula txarra izanko zan baina. Beira, ez pentsa, baina sekolo. Hemen hil botatzen pixka danetik, oliba beltzak, honek ospinetako luzokerrak,
Ezkenean, honek dadotan edo laukitxotan, izan leike apurtxo bat, haundixabak, edo gustatzen bagatzuek eixau txiki-txiki inda, ez oso txiki bez, baina, bueno, laukitxo txikitxotan igual. Mokadu. Zuen arabera. Bueno, perresi osto batzuk eta perresi ostoak benetan gomendatzen dizuet probatzea ensaladari botatzea noizean behin, ze hauan sartzen duzuen bakoitzean, izango duzu olako oan olako pum, estanda bat zaporeana, eta berdina mendarekin, Mendarekin ere berdina gertatzen da. Bai. Menda azkenean, sukaldaritzan asko erabiltzen da postrientzako, infusioentzako, irabiatuentzako, entzaladan, ekialde hurbilean eta beste herrialde batzutan, egisa da, ospetsuak diela, baina hemen ez dugu hainbeste erabiltzen. Anima zaitxez ematen dut zaikutu bat, hori freskagarria eta oso goxua. Hau, herrialdera batean izango bazan gi erabiliko genuke, eroango olako gurin klarifikatu esaten dana, guk, gure gurinarekin berdin indezakegu, eta hemen ingo duna da, pixkat ogia txigortu ingo dugu, eta hemendik, honek, kurruskari puntua, eta zaporea noski emango dio gure ensalada honi. Oin, letxuga hori frigitzen den bitartean, jitxiko du pixkat. Hemen. Letxuga hemen bota. Zota zu jetxi baina? Ez dut bajatu. Eskarrik asko. Zerriko nuke zugaz. Zugabe. Eta nik, ensalada bat, alinatzeko ere ontzeko honena da, horako katillo batean hartu, eta gero ondo nazu. Eta nik uste garrantzitsuena, erabiliko duen oliba. Eta guk urzante daukagu. Goza ezazue, benetako olio nafar honetaz. Soilik eskualdeko olibekin egina. Ez galdu urzanteren oliba olio virginia extra. Tanta bakoitza, historia, sapores, tradizioz eta gure lurraren berezko esentziaz beteta dago. Utsi Nafarroaren berezko esentziak lilura zaitzan. Urzanteren oliba olio virginia extra hautatuz. Olia 100% Nafarra bertako olibekin egina. Eta gaina, bakizuen lortuko duzuen, bertako nekazariei laguntzea, Nafar nekazariei lagunduko diezue. Beraz, errez utzi dizuet. Urzente, oliba olio virginia extra, zoragarria. Gure hau zapaiak gozatzeko eta danerako. Ordena bakoitza botatzeko, nik egia da itxura daukala, normalean, eta ondan oso, eta badakit agian ez da lehen beharrola, baina gure txen gara oso. Gatza? Ba, lehengo gatza botatzen da, ze bestela... Baina gero espino botatzen dio jendeak. Bestela itxen botzazu, lehengo olixua bota, esaten dago gero, olixua botatzen botzazu, gero ospinak ingo dagoela holan txirriz, eta gatzak be, eta orduan ez dala hori ez, hainbeste onduko. Bai, nik egisa esan lehengo gatza, gero ospina da, gero oliba botatzen eta azkena. Ba, ni hortan oso... Egunan arabera, bai, ez dut dut. Bueno, ba, hemen... ospina eta limoia. Bia bota honek, azkenean, limoia beste ikutu bat emango dio, Hau igoin bihotzuten. Bai, igo, eta buelta emango diogo, ez da txigortuko, baina, guri zaporea, zure alabekoa behitu aldo zuzeitxura dukan, patri? Hemen gaude gu kontu kontari, eta ber labekoa orain deskuidatu bat zaigun. Dauka itxura bat, atarako bat? Bueno, zuk ikusi. Nik hau listo daukat, bakarrik nazin behar dut, eta prest dago. Nik jarriko hemen trapotxo bat. Hartuko izkitu hemen zahar dezkapare bat, eta orain, hau, ondo nazi behar da. Hau, listo. Zure atako dut holan mingain ezkar erreko, Patri. Ona atarako, bai? Bai, venga. Eta, herrialde arabiar batetako errezetaiteko, placer, bertako, bai, eraheliko du. Hau, ona. Nik osai haue jarri ditut. Ikutua, esan dakoa, mendak, perresiak, limoiak, emango diote. Zuek... Eta ikutu hori, etxetik ekarri batzuten plater politx horrek. Batez ere. Ogia, txigortuta hemen. Eta hemen daukazue, gure... lehen errezeta da, baina dastatuko duen lehen errezeta. Alfatuz entzalada. Hau, hemen txe... jaten dozunean izaten da, ez, lehenko entzalada jan eta gero plater nagusixa da. Bai. Ordena jarraitzen gabiz. Bai. Venga, eskerrik asko. Eman.
A ber, saiatuko naz, bueno, eskedanetatik zatitxo bat. Ez. Tosta emongo. Bueno, baina presia eta holan pixkat hartzen maduzu horrekin bai lortuko duzula. Ni benetan limoiana da. Eta ero oliba olio hau gozada da. Oso goxua benetan. Bai? Oso zaizu. Ba, holaxe. Pentsatzen, erditik egon zainen mosten birrazio bakarrik. Ez. Nengo bolan bat fina. Entzat platera itxeko, gero ja. A ber, hartuko zau hemendik. Eta... Labana berko dori mosteko, Patri? Ba, bai, bieko. Hauxe gure kuiatxo, espinaka, urdaia espino eta tomate lasaña. Ja, osagai danak esan bidez. Gehi bexamela, gehi gazta. Gehi kipurda. Eixa da. Segi jau. Piat, bueno. Espinaka lasaña ditxuko zau. Zaindu behintzat, ondo zeintzen dago. Eta horre bai. Bai, agarra du. Oso gozua. Hemen dago zuek, astebukarako, ater, zoragarri eta gozo bat. Merezi dauela. Hola nahua erretzia, eta astelenean gatoz beste bierrezta oso goxokin. Etorri gurekin, ondo pasazten. Agur!